Paris, hitza entzun, eta Ifeldorrea etortzen zaigu gura, edo turra, edo baita akordeoiak ere bai. Kenia hitza entzun, eta sabana edo safariak etortzen zaizkigu burura, bai, hala da. Eta Mexiko entzuten deunian, txapel handiak, mariatxiak, eta nola ez, takuak ere bai, bai. Ai ama, zeinen ikuspegi pobrea, mundua askoz ere, aberatzagoa baita. Gaixo lagunak, eguerdion, eta Anelore Lasa, ongi etorri. Mi esker. Lasa o Lasa? Lasa. Lasa, bale, ados. Beha zaindik etorri zea, Hori da. baina Mexikoko iria oso gertu dakazu, ezta? Bai. Zenbat distantzi dago beha zaindik Mexikoko irira? Oso gertu, gure kasun Oso gertu, ezta? Hola, murritzak gatu da, ezta? Bai, hori da. Bueno, jatetxetik etorri zaigu, zuek bertan uztartu dituzue Euskal Herriko eta Mexikoko jakiak, eta beti pentsatzen dugu Mexikon bakarrikan takok daudela, baina askoz gauza gehiago daude bertan, ezta? Mexiko kristona da eta gauza barietate asko dau. Asko, eta ni asko gustatzen zaitan atean freskagarri bat hola garagardo berezi bat. Bai, michelada. Michelada, hola hor pikantiakin hor zea pajitan jarrita, bai. Ze gauza horra. Eta gero esaten duen bezala, Ze haragi, ze arrai, ze gixo, ze gauza jarra egiten dugu bertan. Kristonak. Egi esan oso ondo jaten da Mexikon, osake... Bai. Ea gaur zeo zer egiten du. Seguru baiet. Egia esan, handaneti dago gainadaka, kiston kostako karratiak, aragiak, barazkik, frutak, ze fruta daude. Eharrak, ez da? Bai. Hemen ez ditugu ezautzen. Erabat ezberdinak. Bueno, eta gaur ze prestatuko dugu? Ane, ze prestatuko dugu zehazki? Gaur kostako zeo zer prestatuko dugu, ceviche bat. Vale. Esan ceviche Amerika guztin iten da, Erta Amerika, Ego Amerika guztin, eta Mexikon ere. Emateu Perun bakarrik iten dela, ez da? Bai, hori da. Bai, mundialki famatu da Perukoa, baina toki guztitan iten da. Bikain. Eta gaur ingo dugu gaina txitxarrokin, bertako txitxarrokin, ez da? Hori da, bertako txitxarrokin. Adi lagunak, eundoko errezeta ingo dugu, eta aldi berian jatetxe ezautu, eta Ane Lasa, bai. Bueno, lagunak, eta Nelore, normalian ni garatzete mendundik noa ibiliko gean, hemen Macedonia bat ingo dugu, udako Macedonia, frutu hau guztiekin, baina hemen zebitxia nola kudeatuko dugu? Nundik noa ibiliko gea zebitxia egiteko garaian? Bueno, nik uste lehenengo pausoa, arrainen garbitza. Vale. Preskoa, gaur junaiz merkatua bere bila. Eta gero, osagai guztik pikatu, oso erresa da. Dana txiki eta gordinikan, hemen adibidez martorria dakau. Hori da. Aguakatia. Hori da. Luzokerra, tipulina, lima, granada. Bai. Hemen Mexiko pikante gabe ez existitzen, ez da? Pikantea, bale, piper bina dakau, geresi tomatek, baratzuria, eta hau dana gordinikan txiki ingo dugu orduan. Hori da, eta gero dana naztuko dugu. Osea, aliño bat iteko bezala, ospinetako bat prestatuko dugu. Hori da, eta gero tostadak prejitzuko ditugu. Bale, tostada sartaiti pasa. Hori da. Eta hemen ikusi bi gauza prestatutek harritu zula, hau ez zure etxeko sekretok dira, edo... Bueno, Mexikon etxe guztitan daren bi gauza. Bale, hau zer da, gure agilismo hola botatzean abezela, hola parrilan, hola... Gutxi gora bera. Zer da hau? Horri ditzen dute salsas negras. Salsas negras. Eta beti hartzen dute, leheno esan ezun zerbezakin. Vale. Eta orduan beti daukate etxen. Eta kasu honetan zebitxi botako dio. Vale. Eta zer daka salsa negra honek? Zer daka barruan? Magi. Bai. Soja eta perrins. Vale. Perrins salsa inglesa, bai. Ezautzen deu. Bai. Soja ere bai. Eta besti izan dezuna, zer da zehazki? Magi. Magi zer da? Da, aragi konzentratu bat bezala. Vale. Oso estatu batu barra. Vale, bikain. Eta hemen zer dakau? Hori da, kasu honetan gindiakin, baina gure kasun txile de arbolekin iten deun pikante berezi bat. Vale, oso pikante dago? Bueno. Daztatu aldet? Bai, daztatu. Ez da ez zutan jarriko mingaina, ez da? Ez. A ber, pixka daztatuko dugu. Zapore desente dauke.
Eta hola, erretako piperroa Hoi da, zela, bai. ez da? Ondo erretakoa. Ondo erretakoa, bai. Bikain. Bueno, eta bi hau ez erabiliko ditugu. Gero entako gainen botatzeko edo marinatzeko zebitzia? Marinatzeko, ados. Bueno, eta gero hemen dazkaun fruituak, dakala kiwila, platanua, marrubik, laranja, zagarra, melokotoia, hor dakaure bai, angurria eta meloia. Eta hor menta oztokin, dana txikituko deu, eta hori ere bai, mazedonia bat ingo deu, lagungarri. Ados? Oso. Bueno, hau esan da, lanian jarriko gea. Ze, ni garraia garbituko ezu gainuntzeko gauza txikitzen jungo zea? Venga, ondo iritzu zaizu? Oso ondo. Venga, ba, ni garraia hementxe jarrikoet. Pentsatzen dut ateako etela, azali gabe, eskata gabe, garbi utzi biharkoet, ezta? Edo nola nahi zuztia? Nei azala gustatzen zaiz, baina kentzen diote kapatxuri hori daukena. Bale, dakan fin hori kentzen diozu, ezta? Eta gogorpuntxu haure bai pentsatzen dut, ezta? Bale, hau nere kontu, eta zuk ez dakit, hartu hemen gauzatxo hauek, bueno, esku garbitu baitute, uste maiazu. Bai, garbitu lasai, hori da. Garko izute hemen, eta txikitzen zuan zenean, jungo naiz beste gauzak pasatzen bai, bale? Oso ondo. Bueno, Anelore, kontaitu duzu, erre jatetxia. Bai. Grozen, ze arrakasta, ze leku eharra indezuen. Bai. Gustokin eta maitasunekin. Gustokin, maitasunekin, da benetako produktuekin, ez da? Bai, hori da. Eta hor taude bikotekin, ez da? Bai. Eta bea mexikarra da gaina. Bea mexikarra, eta, bueno, ja mexikar euskaldune, egia esan. Eta, zehazki, ze topatuko dugu bertan? Jendea jutean nian jatetxea, bueno, garbi esan dezun bezala, ikuiko dugu, produktu mexikarra, fusioa euskaldunakin, baina zer da ginen topo? Gehiago mexikarra da, o gehiago euskalduna, o pixka danetikan, edo? Ez zaigu gustatzen, kutsara bat pasako jazu maten? Bai, noski, tori. Ez zaigu gustatzen etiketatzea egizan. Itxen duguna da, merkatuko produktu erosi, garaikoa, eta... Sasoikua. Hori da, eta gure estiloa sukaldatu. Eta, adibidez, zuen erara sukaldatu, inungo etiketai gabe, baina badakit gizona mexikarra dala, eta Mexikoko ikutu desente dakala zuen jatetxiak, ez da? Bai, badauzke gestu asko mexikarrak, ez? Adibidez, beti daukegu zebitxe bat kartan, baina egunero juten geha merkatua, eta han hartzen dugu normalen bajurako arraine, eta orduan, bueno, nasketa hori da gure... Zuen fusilua, bai, ezta? Bai, hori da. Bale, eta adibidez jute gehanean, ze topatuko dugu jatetxean? Ze menu mota, ez dakit ze plater, esan dezu bai zebitxea bai, baina zenba plater egongo dia zuen jatetxean eskuragarri. A ber, oso jende gutxi geha lanen, eta karta txiki badaukeu, asko gustatzen zaigulako, hori garaikoa itxa, ez? Orduan, egunen erosten deuna, egunen saltzen da. Vale. Normalen, zortzi bat gauza egoten die kartan. Zortzi bat gauzatxo bakarrikan, Hori da, bai. Baina beti freskoak eta beti momentukoa. Hori da, pare bat barazki, arrain beti daukagu arraine egunero aldatzen dana. Eta barazki horien artean, ni badakit gainea, eundoko jatetxetatik anibilitazeatela, bakit markine kukokine ontzea lanian, ez da? Bueno, ez naizen lanen, baina bai Martinezen. Martinezen, bale. Ordizin, bai, hori da. Osea, justo ikerrekin etzea hon. Ez, ikerrekin ez naizen. Iker da gero ontzea. Hori da. Eta hortik gan, barazkik ze ondo lan iten dituzte bertan, Oso ondo, bueno, eske bertan daun produktu, Panatxe oie, garbi-garbilak, bakoitza bere gozke da puntuakin, txukun, ez da? Oso ona, gaina bertan, bueno, ordiziko merkatu da baita hor, kriston produktu edau, orduan, bai, ikaragarria. Eta gero horrez gaine bai, bakit, gatxupan eontzeala, desente urtere bai lanen, ez da? Bost urtez, biok egon ginen gatxupan, bai. Azkenen guretzako oso proiektu importantea da, ze Euskaldun Mexikar sukalde hori da, ez, Brunon oinarritako bat, eta guretzako oso ondo etorri zitzaigun, egia esan. Bikain. Eta horren zinaten bikote? Horre zautu zinaten? Ez, lehenutik gan? Vale. Nerua jatetxen, Josean Ali jakin. Opese jatetxo honetan ibilizaten horreatik, eta kasue esku hori eta produktu mainbesteko maitasunare bai, ez da? Bai, hori bai, maitasuna asko, bai. Eta badakit bi menu mota topatu ditazkeula erre jatetxian. Zein dia bi menu horiek? Bueno, daukeu eguneko menu bat, Abola, gaindet, ez dakit ondo garbitueten, pixka gelditu eta esala, baina desente kendu diot, bale? Ez oso ondo da. Haure, nahiko garbi lagaet, behitu,
Piztu hau, gio salda bat iteko ere bali joigu, Eta betu txitxarrua, bertakua, ze gauza errakan da betu zeago dakan, Hone bat egizu nola jateuen, hola juten da toda letxe eta render, eta betu hauan noan jo irikitzen, Epa, eharra hau dakana, Hola jate honek garraia fresko-freskua, Izango nuke, bai. Kiskila mordoa jateitu honek. Bueno, eta kontatu menu horiek, a ber, moztu indizutela. Ba, bueno, daukeu eguneko menu bat. Bai? Bueno, hori baitaren momentuko garaieko gauzakin. Eta gero, gehioen gustatzen zaigun menu edala menu degustazio bat. Vale. Zenba plater daude degustazio menuan? Ba, 6 plater eta postre bat. 6 plater eta postre bat. Hori da. Eta 6 plater horietan, ze topatuko dugu? Nik badaki, bueno, sasoian arabera aldatzen jungo da, pentsatzen dut, ezta? Hori da. Baina, egongo dia hor plater batzuk ezin duenak falta, ezta? Badaude. Bueno, zebitxea, beti daula. Vale. Bai, arrai batekin, obestiakin, edo... Gaur arrai, urdina ekarri ezu? Bai. Normalen arai txuriagoak erabiltzen dira zebitxe ekiteko, edo ez dakit, Danetik, baina kasu honetan, nola koipe desente dauken, kontraste hori limoiakin asko gustatzen zaigu. Vale. Bai. Bikain. Eta, adibidez, orduan, zebitxe bat edo beste topatuko deu, ze gauza gehiago, takon bate bai beti dago? Bai. Bai, Itzen deu presa, bueno, parrilla bat daukeu. Bai. Eta itzen deu presa edo txuleta parrillan, eta gesto bat, tortillak jarte ditugu eta saltxak. Orduan, nahi donak, jandezake eta komodon. Ze gauza ona, ez da? Bai. Eta ze saltxakin ustartituzu txuleta edo presa hori? Salsa pikante batzuk, txile diferente, giru diferente, eta esan jendea... Eta gero zerbait freskatzeko, zeatik angeo takotan asko gertatzen da, beti da hola hor zerbait hola zapore desentekin, gero pikante pixkatekin zerbait, baina gero pixka ere bai, gero martorria, tipula, freskagarria gero bai azka gauzak, ez da? Martorria eta tipula naztuta. Vale, olio pixkatekin eta... kombinazio. Nik hori gertatzen zait, askotan jaten dezu martorri eta tipula gabe eta bikin bete itesea. Baina jartzen badiozu martorri eta tipula, repa, eta lau bosta dituzu gan, ez da? Lagundu iteu. Bai. Hoi listo dakazu? Bai, bueno, falta zaite martorri pikatzea eta momentuz listo. Vale, momentuz listo, abonea. Eta hau nola utziko izkizut? Nik hemen lau lomitokate izkizu garbik, ez dakit guain nahezun horrela utzi, bakoitza 3 lautan, xerra batzuk ateako ditut. Normalen kubotan zaten dugu, orduan igual erditik eta kubotan. Vale, osea, hola, laukitxotan atako, eta pixka loditzen danian, erditik amostu eta laukitxo ringo ditut, ez da? Bai. Vale, ezin hobe. Egia esan, hau hola, ospinetakotan jarri pixkat eta ze gauza ona. Bai, oso. Arraia, gordin-gordinea, baina oso ona. Bueno, eta menua beste badakazue sinpleagoa, ez da? Hori da, eguneko menuen. Menu hortan zer da eguneko menuan? Ba, normalen barazki bat, edo krema bat, gero risotoa. Bai. Hori ere bai beti daukeula kartan. Ontxon risotoa. Ontuena? Bai. Esan ezin deukendu. Ja, ze gauza ona. Bai, oso goxoa da eta oso rekurso ona. Bikain. Eta gero aukeratzeko bai arrain edo bai aragie. Normalen txipiroiak saltxan. Vale. Eta aragie baitare... Txipiroiak saltza beltzakin? Bai, saltza beltzen, bai. Hor ja gure ikutu emate jozu horrekin, ez da? Bai. Zezategoen mexikarrak eta hola saltza beltxori ikusten duenian? Ba, nahiko mole baten antza hartzen diote, osake gustatzen zaie. Gustatzen zaie. Bueno, gaina pikante puntxu bat botatzen diot baita, osake. Ados. Eskatu behar da zure jatetxea jotean ian, ez basaizu asko pikantea gustatzen pikante gutxikin? Aukera dao? Aukera dao jateko pikante, osan, pikante aparte, dijo, bai. Baina ez da oso pikantia, ez da Mexikon bezala, ni Mexikon egon nahi, eta honik ez du pikatzen da, ez du pikatzen, behina ez ez duena pikatzen, gutzako asko pikatzen. Bai. Ez, kasu honetan aparte dijo, eta txipiroiak toke txiki bat bakarri daukate. Bai, gu botatzen duena bezala, piparrantxo bat, eta listo, ez da? Bai. Vale, bueno, hau esek, horrela, listo. Hau zingoitu, horrea gehitu? Ez. Edo guain platertxo batean jarriko ditut. Bai, oida. Aparte alinatu behar deuz, alinatzeko hemen berren boltxo batian orduan? Bai, hori da, bai, hobeto. Gustatzen zaigu olio pixkat botatzea aurretik ez sukaldatzeko gehiagi limoietan. Vale, olio horrek geruza txiki bat iten dio, eta hola ez da inbeste sukaldatzen, ez da? Bai. Mexikon gehiago sukaldatuta gustatzen zaie, baina
Guri kasu honetan nahin arrain freskoa izan da, nahiago dugu. Jakin da produktua lehen gaia dela oso ona, ez du biharra inbeste pikante eta inbeste sukaldatzea, ez da? Ados. Bueno, indeuna da lehen dabiziko urratzak eman. Hor, ospinetako egia prest dakau, hemen arraia garbitu deu, eta ingo deuna da lehen dabiziko erreportaia ikustea jungo geha. Ados? Bai. Ba, neure gastrotabernara jungo geha, neure ez da neria, Neure deitzen da, eta bertan eundoko gosaria prestatu du tosta ehar batzuk eta ikusiko zuen. Guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, nire izena Estibaliz da. Gaur basaurira etorri zarie, neure gastrotaberna ezagutzera. Zatoz nirekin. Bale, neure, zabaldu genduan abuztuan, duela ja urte bat, eta, bueno, proiektu oso pertsonala da niretzako. 21 urte, izan naz esteticista, eta aldaketa bat gure nuen. Oso pertsona ekintzaile bat naizenez, gure nuen aldaketa bat egin, niri bizitzan, eta neure nire buruan zegoen, eta horrela sortu zen, proiektu politau. Gure nuena sortu izan zen leku bat gozotxoa, ez da? Etxean moduan egongo baginen, eta lasaitasuna, igual koloreak, argia, ez da? Landareak, sartzean ja sentitzea leku lasai batean zaudela, ez da? Niretzako neure gastrotaberna bat da, baina joaten da aldatzen momentuaren arabera. Goizetan eko gosariak, boulak, tostadak, edari bereziako aita dekogu, eta araztietan ardo bereziak eta garagardo artisauak dekogu. Eta asteburuetan normalean bermuteria moduan egiten dugu, eta gustatzen zaidan gehiena da azkenean publiko ezberdina sentitu aldela gustora, ez da? Gauza guztiak hemen egindakoa dira, gaietak, gaztatartak, goxogintza normalaz gain, baita dekogu gluten bariko produktuak, baita hemen egindak. Kukiak eta browniak. Eta gainera arrakasta handia daukate. Eta gozogintzari dagokienez, joaten gara astearen zehar aldatzen. Kukiak, gaztatartak, bizkotxoak, zaporez berdinak, eta beti eskaintza ezberdina emoteko bezeroari. Eta orain, neure gastrotaberna apurtxu bet ezagutu eta gero, goxari gozo bat prestatuko dugu. Gaurko proposamena, bol bat eta tostada bat izango dira. Gure bowl errezeta oso erraxa da. Lehenengo txeko jogurta erabiliko dugu, nik egindako jogurta, gero fruitak botako ditugu, erabiliko dugun fruituak izango dira marrubiak, kibiak eta platanoak. Niretzako oso garrantzitsua zen neureren kartan gosari osasuntzu bat egotea. Eta horregaitik erabakin nuen kartaren barruen sartzea. Eta gainera oso arrakasta handia edukitzen ari dau nire bezeroen artean. Fruta bota ondoren, granola, etxeko granola botako diogu. Zereal ezberdinekin, fruitu lehorrekin eginda dago. Eta gluten barik. Jarraituko dugu kakahuete krema ekologikoarekin. Eta bukatzeko txokolate beltza botako diogu gainetik. Eta goxari hau borobiltzeko tostada bat egingo dugu. Tostada ezberdinak dekogu eta gaurko proposamena izango da bat tomate, aguakate eta gogo potxerekin. Gure bezero gehienak auzokoak dira eta beti saiatzen gara oso tratu gertua edukitzen haiekin. Ezagutzen ditugu ia gure bezero guztiak eta haien izenako aita ere. Bale, Joseba, gure badozu gure goxari gozoa dastatu, gure tostadita eta boula, neuren gastrotaberna itxoingo dizugu. Aio! Aupa, Estibaliz, eta mila esker, eakutzitakoa. Egia esan ze itxura, Bai. Ai, ama. Bueno, besarka da hondi bat, eta jarraitu horrela goxatzen da goxatu arazten. Eta gu saiatuko gara bai zerbait txukun egiten. Hortan gabiltza.
Bueno, gero arte. Gu jarraitzeko guriakin, hemen inberduna da, bukatu behar dezu, hemen ospinetako hau iten, ez da? Hori da, zeitxun ja. Zeu behar dezu? Bowl bat pasatzen baiazu, hori da. Vale, oso ondo. Eta, zoze gehiago? Hemen granada bakarri falta zaigu. Vale, granada eta aguakate. Eta gero hemen dakaun piper, mina, lima eta hau nola bengo jo, noiz jarriko dut batzut ja. Hori inda ekarri dut. Hemen dakau. Hori da, hau biberoian ja saltxa inda. Vale, orduan hau esango genuke, izango zala hau honekin. Hori da. Eta lima gero zebotatzen zutakon gainen hola pixkat, edo birrindura pixkat? Hemen jungo da. Vale, bai, hemen lako izut. Hori da. Azala o zukoa bakarrikateako zu? Zukoa bakarrik. Vale, orduan ez dezu berra azala birrindura teatzeko. Hori da. Oso ondo, zukekin horrei, eta nik hasiko naiz frutuak txukuntzen Macedonia iteko. Oso ondo. Venga, hau hemen txe, eta kontatu Anelore, han zenba zabete, badakik etzeatela asko. Jatetxe txiki badala, zuta bikote eta zein gehiago zaudete bertan. Eta zerbitzari bat. Zerbitzari bat. 3 pertsona bai. Nola banatzeitu zue lanak? Bueno, kasu honetan... Danetik egiten dezue, edo bakoitzak bere lehena dazka, ondo finkatuta? Bakoitzak bere. Ondo. Bai, ondo. Ikasten dugu hori nere txian, zeatik amikatxe lamar. Ez da erresa. Ez da erresa, ez. Kasu honetan, nere bikotea juten da merkatua. Bai. Eta, goiz osoa pasatzen doan, merkatua jun, gero gibila juten gara baita, gaztak guk erosteitzugu, eta nioten naiz ja sukaldatzen. Osa, beak jo sala neoten da, eta bai, eta... Bai. Orduan, sukaldari, zu zaude buru belarre. Bai. Eta, zenbuzko genero karteizu, bronkasko eta berri oso, hau ze, hola, okeiek ikarri dazu gutxiki, bestegi, ose. Noizenka, bai. Vale. Oso ondo, bai. Eta, orduan, takeo dakazue, beste bat esan dezu, ze zerbitzari, edo hori bai, harriko lanak iteko, eta zenei tokatzen zaigo... Hori bai, danon arten. Danon arten ititu zuen. Bai, garbiketa danon arten. Vale, jatetxen, zenba jende sartzen da, nahiko txikitsua da, ez da? Txikie da, baina bi sekzio bezala dauzke, eta 34 pertsona mandetzak. 34, maideak ondo beteta balin da, ez da? Hori da. Bai, hor batzuetan gertatzen zaigu jatetxetan, biko maia, eta mikatxiz lamata jatetxea beteta, eta 30 lagun ez diaz batzutan. Ondo. Eta, orduan, zukaldeko lan guztiek zukite dituzu? Dananik, bai. Dana, Bai. Egizan oso zukalde simplea daukeu, Nola izen hau zure bikotiak? O'Brien. O'Brien, ze suerte dakazun O'Brien. Euskaraz baldak pixkat. Zeozer. Importantena bai. O'Brien, euskara eman inbertzaiore bai, Bai. Ondo. Bueno, jarrikoa hori ere bai, ez da? Bai. Noski bai. Bueno, eta bitjok, Mexikon ere bai zinaten, honea torri zergatik aukeratu zenuten Gros eta ez adibes Mexikon geldituan giro hobi egiteula eta hola, Nahiko gogo neuzken Mexikon bizitzeko egizan, Bai, leku eharra da, Bai. Leku zoragarri jendea, zoragarri baita. Ni leku askotan egon naiz, eta Mexiko asko gustatu zaitegia esan. Asko, gure bai leku askotan bidaiatzen dut, eta hizkuntzak inda ez gehan moldatzen, eta Mexikon behintzat earki moldatzea, ez da? Euskara ez, baina gaztelera bakigu, eta moldatzen geha. Eta, orduan, honea torri eta zergatik aukeratu zenuten honea tortzea. Ozen ba denbora ontzinatenan edo, nola izan zen? Mexikon nio nintzen praktikatan, Baskulinari Zenterren ikasi non, eta denboraldi moz bat, 6 hilabeteako ju nintzen. Eta gero, nola ikasten neon, honea torri ginen, Bilbon bizi ginen urte bete, eta gero Brunongatik, Donostia torri zineten. Hori da, bai. Vale. Eta, Gros, zergatik aukeratu zen duten Gros? Zurlaria zeatere bai, edo... Ez, baina, auzoa ezautzen genuen, auzoko jendek ere ezautzen gintun guri, eta Grosen gatu ginen. Ez da baina erresa lokala bilatzea ez da, osake... Eta topatu zen lokatxo hori, eta hor, earki. Hori da. Zenba denbora zoazte, urte bete pasa ezu, bertan, ez da? Bai, urte terdi. Urte terdi, ja. Hori da. Ondo. Eta, bertan, ze ardo mota topatuko ditu? Adibes, Mexikoko edarik eta bakizuean edarik fama asko daka, Bai, ia esan, Mexikoko ardoa ez, baina daukeu mezkal variedade nahiko handie. Bai, mezkal desberdin asko, Asko. Bai, Behatzi mota diferente, bai. Hor badao esan bat esateuna. Si todo va bien, mezcal. Si todo va mal, mezcal. Y si no tiene remedio... Litro y medio. Basekin, Bai. Ai, ama, hoi txantxetan da, litro y medio mezcal, jatalurre, etxezea, Zenbat gradu dazka horrek?
40 piko. 40 piko, ez da? Bai. Hor hartzezu da... Bai, Sua pixka baso botatzea. batur eta mezkala. Eta nola mezkal desberdinak? Zer da, distilazio desberdinak, gauza desberdinak? Ondundik ateatzen da mezkala, zehaz? Produktu, mezkala agave landaretik ateatzen da, tekilan berdine. Eta orduan landare diferentek dare. Toki diferentetan landatutakok eta horren arabera mezkal desberdina. Hori da. Eta mezkalak nola zerbitzatzen dira? Bakarrikan txupito gisa edo nasketakin da, edo koktelakin da, edo... Bai, koktelak badauzkeu, adibidez margarita bat indezakezu, normalen tekilakin itxen dana mezkalakin. Eta nola asko ze artesanalagoa dan, ez eskuz eindakoa, ahumatu guztua dauke, orduan kokteletan oso ondo gehatzen da. Ona. Eta gero pentsatzen dut, ez dakit, gero esan dezun bezala garagardo prestatu hori, ez da, botatzen zaiola mitxelada. Eta gero ardoak eta zer dazkazu, bertako ardoak eta ere badazkazu, dazkatzeko? Egia esan ardo karta nahiko politxe daukeu. Gure jatetxa rock musikakin asko relazionatzen dugu eta karta dijo... separatuta rockeko disko diferentetatik. Ona, jope. Bai, eta oso ondo da, bai. Nazionalak, ardo nazionalak, eta frantsesak baita desente. Baskazue frantsesak, iparraldekok, eta estatu frantses alde guztitakoak, horre ardo beharra daudeta. Bai. Ikain. Launduko izutzo zertan, nik jamen Zuria bukatu ezu? Bai. Behitu nahazu, o zaharra, o hartu platanua, o kiwila, eta ere bai txikitzen joan behar dira. Oso ondo. Azalakin edo azali gabe? Kiwila azali gabe eta platanuare bai. Bestia nahi dezun bezala. Vale. Nire laranjaia azalaken den ditzat, Oso ondo. Vale. Bueno, eta Mexikoko zein da plater gustokoena, zuretzako? Hori oso zaila da erantzuten, baino entxiladak dauke izena, nire amaginarreban entxiladak. Errez ez bai, Bai. Eta nola da entxilada eta berremen ez dakinantzako? Bada, tortilla bat, oi askokin edo reien hauta, eta gero saltxa pikante bat gainetik. Oso goxo. Eta oso goxo ditu. Eta errezeta hori zuen jatetxean topatu aldeu? Ez, gure jatetxean ez dugu, ez. Baina gure etxen, bai, askotan iten dugu. Hori da. Eta bikotiantzako zein da Euskaldunek dakaun erreztaeko bena? Behantzako, ez dakit txuleta, o gustatzea honi zahardotiko menua, o nahi izateun gehiago, ez dakit, arraietan abilagea, ez dakit ezaten bezala txipillak, edo bakailua pilpilera da, edo lehatza, edo... Nik uste behai impresio gehiago iten diona eta gehien gustatzen zaiona da arraine parrillan. Getaria jun eta... Bixi behar bat, errebollo bat, edo txitxarro parrillan, eta hori asko gustatzen orduan. Bai. Ona, bai, egila esan zehose hona da honian produktu behar bat parrillan ondo erreta, geho. Gaina zuen jatetxeko izena errere horti da, torpizkat ez da? Hori da, bai, erre aditzetik, eta dana parrillatik pasatzen da. Bai, hori da gure sukaldea. Ona. Eta nolatan jarri zenioten okurritu zaizuen eizen hori jartzia jatetxiai? Gure sukalde mota kasi ginen ez dakit partekatzen, eta Mexikon tatemar hitze asko erabiltzen da, dala gauzak erretzea, olioi gabeta ezer, eta horrek gustu aldatzen dio berdura askoi, adibez, olio hau horrela inda daukeu. Txilek asko erretzen die, eta gustoa erabat aldatzen zaie. Orduan, erre hortatik. Hemen asko erretzen da, eta Mexikon ere asko erabiltzen da. Bitu nahi zuet erakutsi zuen balda, gizue platano bat 3 zatitan in behar bada, 3 lagunen artean banatu behar bada, nola moztu behar dan. A ber. Bakizue platanoak 3 gajo dazkala? Ez, Hiru, behitu, zuzartzen dezu, bezken iguain semie txiki jadagat eta gola ematen jot. Behitu, zuzartzen dezu bilatza hemen puntxan, eta zuko laiten bazu, haraka joten bazea, behitu, bat honea, beste honea, guen gaizkatea bat zaite, Platano bati maiten meduzu gola triki, hemen gajo bat ateatzea, hemen beste bat ateatzea, eta hemen beste bat ateatzea. Betxo, oso. Punta puzkan nintzaren, ni galdet. Baina, 3 gajito ateatzeko horrela itea. Eta guain laukitxo egiteko, hola jartzen dugu.
Eta ja, pusketa egiteitu. Bitu, truko ona. Bai, truko baino, kuriositatea, askotan platano jaten dut, eta ez dakigu, Egia da. Ez dakik zertaz egin ja, hemen platano sartu eta guian, da, eta ondo hauskatu. R eta R, vale. Bai, vale. Bueno, errez gain, zer gauza dia bereziak zure jatetxian, zer da, bai bertara jun da, probatu gabe ezin deuna jun. Galdera, ona. Bueno, mezkala, seguro. Vale. Hori da, gaina ez da utoki askotan, orduan nik ustete detaile hona dela. Eta ze gehiago, ez dakit, Bueno, leheno ez bai esan dezu pixka zeanak, ez da? Risoto de arra, zebitzen bat, takoen bat. Hori da. Momentun da ona. Momentun da ona. Bai. Egia esan, ia jutezean ian zuen jatetxea, eta degustazio menua eskatzen bazu, ia probatzen dezu iten aizaten dena, ez da? Hori da idea, ez? Azkenen klientek dana probatzea menukin. Gaina dana da konpartitzeko, nahiko divertigarria da. Baina egongo hor osagaien bat altxorra dana, ez da? Esatezuna gure sukaldian beti daudenak. Ni pentsatzen dut bai olako historik eta bai. Ez dakit martorria, aguakate, olako gauzak ere bai beti on beharko dute, ez da? Mexikako sukaldari egin da. Bai, baina, bueno, nik uste gehiena biltzen duen osagaia batzurie. Batzuria dela? Bai. Bai. Eta gozogintzaldetikan, ze gauza prestatituzu gozogintzaldetikan? Bueno, daukegu beti txokolate dun postre bat, dala kulant bat, eta kriston arrakasta dauke, esan. Momentun flanbeatzen dugu mezkal pixka batekin. Ixia, ongo da orduan, ez da? Bai. Bueno, esan alkoholi gabe juten da, baina bai. Claro, evaporatu iten dalako, ez da? Bai, hori da. Ados. Eta gero beti garaiko fruta bat. Garaiko fruta, eta fruta hori nola jartzen dezu? Fruta... Segun batzutan parrillan... Mezkal pizkatekin, bai, vale. Kasuntan. Kasuntan. Parrillati pasata? Bai. Adibidez, gerezik zerenen... Gerezi parrillan pasata, Bai, oso bai. Nik labian da erreta guztezeit piñare, bai, asko guztatzen. Bai, oso. Ega brotxeta batin da hor, lagan jasuku pizkatekin botatzen hola, eta gero pikante pizkatekin, bai, egia zan. Baitare. Gauza erra. Bueno, hementxe, aurreatu deubia dana, eta ingo deuna da, postrean bila jungo gea, eta jungo gea Lulus bakerira. Eta gaur ingo igue, bakizue, hain famatua da guantxe tabletat du bai, pastela horrena, guazen ikustea. Kaixo, Juli eta Maialen gea, Gasteizen gaude eta ongi etorriak Lulus Bakerira. Juli farmazilaria da, eta azkenen farmazian mundua bastante nekagarria da, estres asko dago, eta betian ikustau zaio, sukaldatzea eta batez ere gozokitea. Orduan, Londresa juntzian 6 hilabetez, eta bueltan, okindegia hartu zuen. Lusil, Julin txakurra da, eta orduan Lulu deitziote eta horrati jarri zioten izen hau. Universidade zonaldean dago, orduan ikasle asko etortzeia, eta aparte familia asko ebai bizidia. Orduan toki oso nean dago, eta harrera ebai oso naukiu. Lulus Bakeri gozo normalez gain, croissantak, napolitanak, eta hola, saltzi dituzte. Eta aparte bai, txokolate du bai, dala gehien saltzen den produktua. Azkenen oso modan jarri zen zehozezan, eta Juli konturatu zen Gasteizen etzeola eskaintzaik. Eta orduan, behak iteo, eta kobertura 3 zaporetakoa izan leike, txokolate txurilla, esneakin, txokolate beltza, eta barrutik Lotus zaporekoak daude, eta baita pistatxo kremakoak. Eta dakan berezitasuna da, toke kruntzia dakala, eta jendiai asko gustatzen zaio. Gozoetaz aparte euskal ogiarekin iteu lan, eta barietate ezberdinetako ogiak daude, denak oreamarekin eginda, eta batzuk harto irinak ate, geho beste batzuk zekalea daramate. Proiektua ezagutu zuela, guazen oain Julirekin tarta bat egitera.
Dubai txokolatea zitzein dizuegu, eta ingo izugun errezeta Dubai tarta izango da. Azkenen Dubai txokolatetik eratorritako errezeta da. Eta hauek izango dira Julik erabiliko ditun osagaiak. Basea egiteko kataifi, sesamo pasta eta pistatxo krema gatz pixka batekin. Eo tartaren gorputza egiteko mascarpone krema, gazta freskoa, glas, azukrea, vainilla eta limoia erabiliko dira. Eta geho gainetikan nata pixkat txokolate urtuarekin eta pistatxo batzuk. Apaingarri gisa. Dubai txokolateak famandi jaukiunez, Julik, Lulus Bakeriren Instagrameko kontuan inkesta bat botazun produktu ezberdinen inguruan, eta hola jendiak aukeratu zuen, gehien nahizuna. Aukeren artean kukiak, browniak, beste Dubai txokolate zapore bat, eta tarta hau zeuden, eta tarta honek irabazio. Nasketan erabiltzen nahi dan, kataifi produktua arabiar gozo gintzan erabiltzea. Eta Julin senarra eta senarran familia siriakoak dira. Eta Dubai txokolateaz gain, dakan berezitasuna okindegi honek da Damaskino izeneko gozo arabiarra siriakoa konkretuki saltzen dutela. Eta txokolateaz aparte dakan berezitasuna da siriako gozo tipikona Damaskinok ebai saltze dituztela. Alde batetik basea ja prest dago, eta Juli iten nahian nasketa da gazten kombinazioa vainilla eta limoizukoarekin. Eta azkenen bilok farmazi ikasi deu, hola ezagutu ginen, batea lan iten farmazi baten. Eta beti esateu gozogintza dela laborategiko praktika batzuk bezala, azkenen gauzak nahastu, beharrian denbora utzi, eta emaitza optimoa lortu. Berarentzat azkenen farmazilari izatea eta gozogintzan ibiltzea pixkat antzekok dira. Behin bi elaborazio hauek prest daudela, tarta montatzen has gaitezke. Lehendabizi basea jarriko da, eta bukatzeko txokolateko bertura ingo litzateke natarekin, eta gero apaingarri gisa pistatxo batzuk. Hau da gaur egin duen errezeta, Dubai tarta. Dubai tarta edo beste gozoren bat probatu nahi baldin bazue, Lulus Bakerin gaude, Gasteizen, ongietorriak izango zeate nahi dezuenian. Eskerrik asko eta agur Joseba! Hau, pabikote eta gora pastel hori, ai ama, Ze gauza hona, eskegi esan txokolate eta pistatxokin bat dana ondo. Kombinazio hona, bai. Kombinazio garra, eta gaina geho kurruskari eta gaina pastela xamurra, osea, dana etidaka horrek. Bezarka da hondi bat, eta guguriakin jarraitu behar. Hemen iteko dakauna da, guain hemen tako hauek prejitu behar ditugu, tako prejitu, pixka zukatu, eta hemen zein behar dezu zehazki. A ber, hemen dakazu ja, ospinetako osagai guztik sartuta. Bai, hori da. Hemen aguakate. Bai. Hemen arraia. A ber, zein behar dezu zehazki. Hemen jarriko dugu limoia eta gatza, bai. Eta saltxak, bai pikantea eta bai saltxa beltzak. Bikain. Eta hau alinatuko dugu olio pixkatekin eta gatzakin. Ez daulako nahi limoiakin asko sukaldatzea. Vale, hau pixka berotzen izit, Venga, ja, botako ditut hauek eta ja perjitzen egin. Zuzua, fuerte behar du? Bai, hola, zutik kanpo... Venga. Bero, bai. Nire kontu. Hau perjituko ditut, banan, vuelta eta vuelta. Eta hor nire frutua botako ditut, eta zu bitarten montaia egiten jun. Vale. Ona. Hauek, era desberdin egiten dira, batzu prejituta, bestiak igual plantxan, bestiak horrela xere bai, ez da danetikan jaten da, ez da? Bai, gaina, segun... Hola, ze kurruzkari ze gauza ona. Bai. Segun nola mozten dituzun, baita izen diferente hartzen dute. Karo, hau eguen trianglitutan moztu. Hori da, totopo. Totopo egituzu, ez da? Totopok eta bai topatuko ditugu zure jatetxian? Ez, guk tostadak itxitxo. Zure tostadak. Hori da. Bikain. Ondo. Zuek zehazki zen zue transmititu zuen jatetxea juten anian bat? Etxen sentitzen dela. Hori da, gure... Filosofia hundilena, ez da? Hori da. Eta etxea gonbidatu dauzketzunen ematen diozu aldezun gauzaik hobena, ez? Eta maitasun
gehienakin, eta hori da. Eta erre jatetxean hoxe gertatzea, ezta? Hori da, bai. Ona. Bueno, eta, ez dakit, denboa libre eta tokatzea zaizu, ez dakit segute esate, beste jatetxetak gehiago ikastea, Mexikoa tokatuko zaizu bidaiatzia, bigoten gatik, ez dakit. Momentuz ez. O beste aldeak ajute zeate, Mexiko alde berren igual... Ez, gustatzen zaigu, Mexiko aldea jutea, baina, bueno... Boain jatetxekin buru belarri. Hori da. Denbora libren, kirola, ondartza, entorno politxen bizigea. Bikain. Eta kirola detikan, a ber, zeiten dezu, ze gustatzen zaizu egitea? Bueno, danetik, joga pixkat, mendia jun, txakurrekin. Eta Mexikokoa da bikotia. Mexiko ondila da, nungoa da zehazki. Nian egon ditan egoaldian. Vale. Nola olatuak eta surfartzean, pazifikoan egoaldian. Bai. Eta han egon ditan da egia zan, ikiarri, ez dakit bea hangoa dan, o DF-koa dan, o gorago, o nungoa dan. Herrialdeko zentron bizi da, DF-tik oso gertu. Bueno, bizi zan. Cuernavaca dauke izena. Cuernavaca. Deitzen diote la eterna primavera, la ciudad de la eterna primavera. Beti egualdi hona egiten da. Leku garra bizitzeko gila ez da, Bai. Eta badakazu planen bategunen baten area juteko, edo bizitzea, ez dakit, Ez dakit, esan hemen kalitate hona dago bizitzeko. Ja, ondo bizitzeate. Bi herrialden tarten bizitza ondo dago. Bai, ez da? Noiz behinka hemen eta noiz behinkan. Ondo. Hori da. Eta, esan dezu txakurrakin da ibiltze zeate, orduan, mendira? Beak behartzen gaitu, bai. Beak behartzen zuen. Bai, paseatzea teatzen gaitu. Ondo etortzen da, txakurra matokitzia, hola, bihartzeko bestela. Ostole ditan egin bestela niten da, eta gero bakarkan sofa nahi deu, eta hori txarra izatea, ez da? Bai. Sofa eta pizza edo hamburguesa jan. Bai. Ondo. Bueno, eta zuentzako, sukaldaritza ona nun hasten da, nundikan heldu behartza jo horrei? Bueno, erabat produktutik, ez? Gure kasun, ez dio ia ezer ez diken produktu sukalden, ia ez dau sukaldatzen, da produktu ona bilatu eta hori errespetatu. Elaborazio simple batekin, hobeto, ez da? Askotan mareatzen deukeieki produktua, eta gero ez dakigu ez da ze jaten egean, oso goxua da, baina ez dakigu zer dan jaten egean, ez da? Hori da. Orduan, produktua zaitzia, ez da? Hor behitu ja, hor montaia iteko presa, odeia, ez da? Hartu nahi desun platena, eta montatzen jun, ja. Nola deitzen da, prestatu behar desun tako hau? Ceviche... Ceviche takoa. Ceviche, bai. Ceviche tostada bat. Ceviche tostada bat. Hori da. Karo, porque takoa izateko, biunago egon behar dut, hartu inbiar dezu, ez da? Takoa izateko izan barra dauke, hau. Vale. Eta hau pasako genuke zartagitik baino lio gabe. Hakendungo ja mendikan, vale. Eta, hola tostada, aprejituta da honian, ez da? Vale. Bai, eta askotan igual errexado da platerrear bat sortzia. Esan dezun bezala, elaborazio simpleatekin, ez mareatu, eta azkenian igual produktua izorratu iten dugu, ez da? Hori da. Nik uste zaiena dela hori produktu errespetatzea, eta ez izurratzea. Errexagoa da zaporek izkutatzea gian elaborazio zaiagoekin, baino... Bai, eta hori garai batian, bai, no? Arraia ikututa iriztezan nian, edo, ez dakit aragila hor ja, ez dakit zenbat denboa zijoan nian, hori bai, ja, inbertzian elaborazio batzuk, bai, disimulatzeko eta analizateko, baino gaur egun, produktua hona da honian, esan desun bezala egia zan, elaborazio simple batekin, aurrea goaz. Hori da. Dudik gabe. Bueno, eta, esan deun bezala, guantxe zaude buru belarri, udako produktuekin, ez da? Hori da. Pentsatzen dute galuzia eta eukiko zendula, ez da? Eta tomatia eta oze... Bai. Bueno, gaina, zebitxa galuzekin gehatzen da... Ezin hobe, ez da? Ikaragarri. Ez que ze gozua da galuzia. Eta nik uste, gure produktuik desiatuena tomatea. Tomatia. Daukeu uliako tomate bat, ikaragarri, eta hori bai parriatik pasatzen dugu, entxalada bat itxen dugu, baino parriatik pasata. Eta ikaragarri egizan. Eta gero esan desuna, ontuak eta beti askazuela, ninguan pentsatzen dut udazkenian, ez dakit, etorriko diala produktuak udazkenekoak, ez da? Perretxuku mota gehiago, ez dakit eizakin lanik iten dezuen... Momentu zeizakin, usoa eukideu, iaz eukigenun usoa, suposatzen dut aurten ere eukiko deula, bai. Eta ontxok, noski aprobetxatu behar dugu risoton, guain ontxo berri horiek jartzeko. Bikain. Hemen, itzein da itzein,
Ni Macedonia listo dakat. Hemen txe, jarriko debola razio polit bat. Fruta bildurri gabe aldalako jan. Vale, eta honi minta ostotxua jarriko jo, dotore jartzeko. Eta zu hor, geratzen zaizu bukatzeko? Ba, hemen, listo. Dana ja prest dau, jateko. Buah, txura dakan horrek aia, ama. Egia esan, oso ona, Fresko. Fresko. Bakarkan beste bat ingo berko deuz, hau ni bakarri jango dana, igual bakago hemen beste bat iteko zuetako, ez da? Oso, ingo deu. Hemen txe, eundoko tosta, zebitxiana, eta hemen txe, indeun Macedonia. Launak, mi esker horretatik eta zuri jarraitu goxatzen eta goxatu erazten. Denoi. Agur. Agur. Erre jatetxia.